dezagun edo zein mutil eta jarri dezkartzen dizugu gaurtean 60 milioi kobratuko ditula. Ez dakitzen bat urtetan, zaiozu, zain duen behar dara etorkizunean pentsatu dugula, hoi lehenagotik etorri behar du, ez? Askotan gertatzen dara, da, amaze, zazpi, amazortz urtekin, igual karreratan ondo dabilen ba umeak pentsatzen dabe profesionala izango naz eta askotan ba ikasketak alde batera itzisten direz eta benetako arazoa hor etortzen da. Txirrindularian moduen egon alzara bora asko gauza ondo badoaz ba 35, 34, 32 urtera arte eta gero ba urte asko dauz aurretik eta ba ikasketa batzuk ez badeko zuz benetako arrazoak hor sortzen direz. Estezioak ea, eh? Beste gehienak hori txerrendu erita utzi, ba, ezin dutelako jarraitu eta segituen jarri behar dute lanean, honik ezagutzen ditu lagunak eta hori oso gogorre egiten. Zerzi, bueno, egunero badakitzen berezun, goizean jeiki gozaldu, pixkati ditxoen biziketan atera, eta egunero da berdin, eh? Eta golpetikan hori galtzen da eta lanbiderik ez zezu eta zertan jarriko naiz lanean. Famatua ezea, ba, bueno, irudia, zure irudia, pixka bat ere, pues, aprovechatzeko, esplotatzeko, nonbaiten kolokatzeko, eta postatzen hola, ba, nonbaiten sartzen dira lanean, eta mundu guztiak ez du berdin asimilatzen, eta depresioak eta txerrindela izan, edo profesional kirola edan ibilidean asko eukitzen dute. Eh? Berriro jaioko bazina bezala, ez? Bizi izan du gara beste frekuentzi batetan, ez? Ba, asteburuetakoa, beste dimensio batetan gaztetan, ba dirua ikusten dugulako, diru horrek ematen dizu, amesten dituzun gauzak betetzeko. Orduan guzti hori berriro gizartera jaistea, maila hortan ez frekuentzia, goran edo beran berdintzai, baina beste frekuentzia batetan bizi gara. Gero jaistea, koste egiten da, ez daude, ez gaude preparatuta.